Bai, alondegi bere osan mugizen bai. Alondegi mugizekoa gu nire oso alondegi pentsute esetu neuri zezala. Hola barri joateko erremedizeetan eskoteitze zan dena. Eta sagizen bile torritxe. Alondegi. Eta eskota zer izeten zan? Izeta zan, barri joko jaize unian, gaztiak bain eskata mutil eta beste herri batzuetatik etortzen lehenguzin edo etzeko arteko daurako adila batu. Eta hiri guzterrezeaz, gurtizegaz etorri nien mungizera, etortzen zen, arraban bila. Bini gurtizek ondo preparutean. Adorna itzen zan gurdi berez, da? Bai, errama batzuk ez da, lora batzuk ez, minik gerizkan fureten da. Etortzen zen, sonurez jartu, eta akulerize minia brusegaz eta ondo jantzitxe eta bestia bera alkondara zurize edo frakamagonak edo honetarikoa jantzi, eta etortzen ginen, eta kardeo hemen ardoa, eta ez joaten ginen, domegaz. Domegaz ez da, ardoa zagit. Zagit, bai, zagit. Eta zagitxe atara bota edo honetarikoa gehiagitzen gindu zen, bidean edateko, enberan egur direko, hori itxen dut. Eta gero handik jai guztiz dana ditituten duen ardoa. Ezetu, denik eskota, hemen atxuri bere bai, birlen bere bai, markaiden bere bai, emerando bere bai, trobike barrean bere bai, larraurin bere bai. Larraurin lehen guantzian galduko zen igual.